Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, gai sozialen inguruan arituko gara. Alde batetatik, Mikel Legarra izango dugu Paris 365-etik, eta bestetik, Elena Bayona etorriko da. Gaur, dokumental bat aurkeztuko baitu Zabalden. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Aznarrek, Rajoyk eta PP-ren mandatari horiek epailearen aurrean deklaratuko dute B kutxa dela eta. Argazkian, katedralak, obren ondoren, klaustroa harrotasunez erakusten duela nabarmentzen du. Gainera, Notiziasek Kongresuak eutanasiaren legea babesten duela azpimarratzen du, eta ekainean prest egongo dela dio. Bestalde, bat biak iaz 333.331 goraberen kudeaketa koordinatu zuela jakinarazten du. Baita, gidari drogatu batek harrapatutako bi oinezkoek egoera larrian jarraitzen dutela ere. Horretaz gain, industriak Nafarroan enpleguaren 25% biltzen duela aipatzen du. Eta Jose Maria Zabala Innovation Consultingen sortzaileari egindako elkarrizketaren berri ere ematen du azalean. Bukatzeko, Monkaiola Orkatilan edema bat duela ia hilabeteko bajan izango dela jakinarazten du. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Munduko Osasun Erakundeak koronabirusa gizadiaren etsai publiko deklaratu duela dio titularrak. Argazkian, errok despopulazioari iskin egin diola nabarmentzen du. Horretaz gain, epai baten arabera, erizainek ezin dituztela osasun zentroak zuzendu jakinarazten du komunikabide honek. Eta Nafarroak ia ez duela errepideetarako behar adina inbertsio egiten ere aipatzen du. Bukatzeko, Iruñeko klaustroak bere handitasuna berreskuratu duela ere esaten du, eta LKN artista gorritxo misteriotsuari ere tartea eskaintzen dio. Gararekin jarraituko dugu. Enpresari diligentziak ireki eta Zaldibarren erreskateak geldirik jarraitzen duela dio albiste nagusiak. Argazkian, Aitamari portu ziurrerantz nabigatzen ari dela nabarmentzen du. Horretaz gain, Urkulluk kanpaina abiatuta bi enpresetan emango dituen hitzaldien berri eman duela ere jasotzen du Garak. Baita McDonaldek Europar Batasunari apelatu diola Irlanda bateratzeko. Bukatzeko, bi erreportairi buruz ere aritzen da azalean. Bata Mandelari buruz eta bestea Nafarroako Elizako pederastia kasuei buruz. Berriako azala ikusiko dugu orain. Titularra instrukzio epailea Zaldibarko zabortegiaren enpresaren jabea ikertzen ari dela da. Argazkia aldiz Bilboko Arte Ederren Museoak Bizente Ameztoi artistaren 53 margolan eta hainbat kolas, kartel eta marrazki biltzen dituela jakinarazteko baliatzen du berriak. Horretaz gain, Espainiako Kongresuak eutanasia legeztatzeko urratsa berriro egin duela nabarmentzen du azal honek. Baita Espainiako gobernuari hizkuntza gutxituen aldeko neurri zehatzak hartzeko eskatu diotela ere. Bestalde, Arantza Zulueta eta Jonen Parantza ezarritako zigorrak beteta aske utzi dituztela aipatzen du azal honek. Eta Bilboko portutik Yemengo gerrarako armak esportatzen direla salatu dutela ere jasotzen du. Doktoregaien baldintza eskasetaz ere mintzatzen da gaurko berria egunkaria. EHUko doktoregaiak protestan ari baitira beren baldintzak duintzeko. Eta bukatzeko, Fournier karta lantegia 150 urtetan Gasteiztik mundura zabaldu dela ere nabarmentzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusiak Iruñeko haur-eskoletako gurasoek murrizketei erantzuteko asanblada antolatu dutela azpimarratzen du. Horretaz gain, komunikabide honek Nafarroa Europako polizia tasarik altueneko lurraldeen artean dagoela jakinarazten du. Eta bukatzeko, Iruñeko udalaren 603 etxebizitzetatik 43 baimenik gabe okupaturik daudela dio. Ikusitzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Gaur, hodei ugari izanen dira, baina argitzeko joerarekin. Egun osoan, hodeien presentzia nabarmena izango da, eta goizeko lehen orduetan euri txikia edo euri langar pixka bat egin dezake. Hala eta guztiz ere, egunak aurrera egina hala, atertu eta hodei geruza fintzen joango da. Arratsaldean ostarte batzuk ireki daitezke. Ipar ekialdeko haizea ibiliko da.
Arratsaldean ekialdera aldatuko du, eta gauean hego-ekialdera. Temperatura maksimoetan ia aldaketarik ez, baina igotzeko joerarekin. Bihar, ostegunean, egunaren lehen partean, hego-mendebaldeko haizea ibiliko da. Epel egingo du eta zeruan ostarteak ikusiko dira. Arratsaldean haizeak ipar-mendebaldera egingo du, eta hodeien presentzia nabarmenagoa izango da, batez ere ipar isurialdean. Gainera, ipar isurialdean baliteke euri langar pixka bat egitea han-hemenka, batez ere ekialdean. Goazen orain gaurko efemerideak ikustera. 1804ko otsailaren 12an Immanuel Kant, filosofo eta zientzialari prusiarra hil zen. 5 urte beranduago, 1809ko otsailaren 12an Charles Darwin, naturalista ingelesa, jaio zen. Ta baita Abraham Lincoln, presidente estatubatuarra ere. Bukatzeko, 1905ko otsailaren 12an Federica Montseny anarkista jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Etxaurirekin hasiko gara. Larunbat honetan, inauteriak ospatuko dira. Goizeko 12etan antzerkia egongo da, non bailarako txikiek inauteriaren istorioa antzeztuko duten. Ondoren, ordu biterdietan paella da egongo da, eta gaur izango da tiketak erosteko azken eguna, udaletxean edo denak bat tabernan. Helduek 15 euro ordaindu beharko dituzte, eta aurrek 8. Bazkaldu eta gero, 5:00 txokolatada eta kalejira egingo dira, biharra edabea edanez eta etxauribarko 8koa dantzatuz, geresipot sutan kiskali arte. Gero, afari autogestionatua egongo da kuadrillaka, eta bukatzeko 12:00 gutxitan, musika eta mozorro festa denak bat tabernan. Eguesibarrera joango gara. Gaur, arratsaldeko 5etan, zer jakin beharra daukat bankuarekin harremanetan sartzeko? Hitzaldia eskainiko dute familiendako arreta zentroan. Horretaz gain, larunbatean, antzerki moldeko dastaketa egongo da garagardoak eta pintxo veganoak dastatzeko arratsaldeko 7:30. 18 urtetik gorakoi dago zuzendua eta izen emateko 5 euro ordaindu beharko dira. Igandean, bestalde, aurrentzako antzerkia egongo da Eguesibarko musika eskolan goizeko 12:30. Magdalena Laotra Frida da antzezlanaren izenburua, eta 3 urtetik gorakoentzat dago pentsatua. Eguesibarrekin bukatzeko, hurrengo astelenean, otsailaren 17an, ipuin terapia tailerraren beste saio bat eskainiko da 5:04 familiendako arreta zentroan. Ipuinak berdintasuna eta tratu onak lantzeko tresna bezala erabiltzen irakatsiko zaie tailer honetan 4 eta 14 urte bitarteko seme-alabak dituzten gurasoei. Iruñarekin bukatuko dugu. Udalak diziplina anitzeko talde bat sortu du jarduketa polizialak, administratiboak eta judizialak koordinatzeko. Udalaren etxebizitzen okupazioa desagerrarazteari begira. Iruñeko udalak guztira dituen 603 etxebizitzetatik 43 udalaren baimenik gabe okupatuta daude. Azken 6 hilabeteetan, joan den urteko abuztutik urtarrilera, 189 esku hartze egin dituzte higiezinen okupazioarekin loturik, eta horietako 190 udal etxebizitzetan izan dira. 189 horietatik 14tan atestatua egin zuten, horretan ari zirenak atxilotu zituztelako. Esku hartzeen ia erdiak 89 arrotxapean egin dituzte, 42 alde zaharrean eta 27 buztintxurin, auzo horietan baitaude udal etxebizitza gehien. Udalak edukitza berreskuratzeko abiatu dituen prozedurek 2 izaera dituzte eta 3 motatakoak izan daitezke. Administratiboak, judizial ohiko demanda zibilaren bidezkoak eta judizial demanda zibil espres bidezkoak. Bada laugarren aukera bat, prozedura judizio penala. Dena dela, udalak ez du hori erabiliko, ez delako probatu hori azkarragoa denik, eta zalantzak daudelako, ez ote diren artxibatuko eta bide zibilera bidaliko. Inguruabar bereziak, hala nola bortizkeria, segurtasun arriskuak eta abar suertatzen badira, soilik kontuan hartuko litzateke bide hori erabiltzea. Horretaz gain, eta azkenik, jakinarazi dutenez, Fedora sarietarako hautatu dute Sirenas itsas laminak Sirenes hezkuntza programa, Iruñeko udalak besteak beste antolatu duena.
Gazteendako nazioarteko proiektu berritzaileak babesten dituzten Fedora sariak jendearen bozketa fasean daude otsailaren 28 arte. Udalak, Donostiako Kristina Enea Fundazioak eta Biarritzeko Mandalain Baletak antolatu dute elkarrekin programa. Opera eta baleteko filantropoen zirkulo europarrak gazteei zuzendutako nazioarteko proiektu berritzaileak hautatzen ditu, eta besteak beste hautatu du itsas ekosistemetan plastikoen arazoaren inguruan bigarren hezkuntzako lehen zikloko ikasleak kontzientziatzea bilatzen duen ekimen hau. Dantza eta ingurumen hezkuntza uztartzen dituen ibilbide pedagogiko baten bidez, plastikozko hondakinek itsaso zein ozeanoetan duten eragina lantzen dute 3 hirietako taldeek. Hori horrela, programaren bitartez, erakutsi nahi da desberdintasunen gainetik badagoela elkarlanean eta lankidetzan aritzeko gaitasuna. Ezinbestekoa egungo munduko arazoei aurre egiteko. Horregatik, kontzientziazioaz gain, bilatzen da ingurumen erronka horiei aurre egiteko nazionalitate, hizkuntza eta lanbide aniztasuna urrun dauden diziplinen eta hizkuntzen arteko lotura, hala nola dantza eta ingurumen hezkuntza, edo ozeanoetako plastikoen arazoaren eta egungo ohituren artean dagoen lotura erakustea. Paris 365-tik. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ongi eta zuek. Ongi. Zer pasa da azken boladan Paris 365-tekin? Bueno, azken bolada luze ez da, pixka bat lehengo urte bukaeran hasi genuen kanpaina berezi bat. Gero esango ditut arrazoiak eta bueno, egin dugu kanpaina zintzo bat, nire ustez, jenteari eskatuz ze behar eta ze non geunden, eta kanpaina hori bukatu da urtarrilaren bukaeran, eta neurrietan oso pozik gaude, ez da, jentearen erantzunarekin, batetik beharrak ketxatu ditugulako eta aurrera seitzeko bide ematen digulako, 40.000 euro bildu ditugu, hori ikaragarria da, ez genuen inondik ere espero, eta horrek esan nahi du Parisen lana ikusi egiten dela, jenteak nahi duela, jarraitzea nahi duela, eta horregatik egin duela apostu bat. Gainera, zehaztuko nuke, diru laguntza horietan 75% banakakoen laguntza dela. Ez enpresa edo entitate eta horiek ere badaudelako. Baina 150 banakakoen laguntza da, 3 eurotik 3.000 eurora edo gehiago eman duten jente personak, ez. Eta hori guretzat aliziente bada aurrera egiteko, eta esan nahi du orain konpromiso oso serio bat hartu dugula gizartearekin, hemendik aurrera gauzak ongi egiteko, ez. Zergatik iritsi zen Paris, edo Gizakia Herritar Fundazioa egoera horretara, gu sortu ginen duela 10 urte, eta 10 urte egitea ere ez genuen espero, ez da, orduan. Espero genuen izatea denbora motz bat, krisia gainditu edo entitate ofizialak eta bere gain hartuko zutela behar hori, edo denboratxo baterako beharko litzatekeela gure zerbitzua edo gure aportazio hori. Etzen horrela gertatu, krisiak jarraitu zuen luzera eta oraindik jarraitzen du, ez da. Orain bertanik izango nuke jenteak zikusiaren egual egiten dugu, baina krisia uste baina handiagoa dela, lehen gutxi zutenak orain gutxiago dutelako eta esklusioan jente desinte dagoelako, ez da. Guk egunero ematen ditugu 55-60 personari, ez da, otorduak. Eta gainera badago jende pila bat itxoiten, ez, zerrendan sartu nahiko lukena. Hori daukanen udalak beste jantoki bat ere, ez da. Baina da pixkat gauzat ikusten ez den, ez da. Orduan, lehenengo erabakia edo orain hartu duguna edo ikusten duguna,
guk berehala desagertzearen hori ez dela hola izango eta segitu beharko dugula. Horrek esan nahi du gure strukturak eta funtzionamentu moduak ere aldaketa txiki batu beharko dituela. Baina hor egon da parentesis batean, hau da 2015-16 inguru hortan, pixka bat relajazio bat, ez da, gizartearen aldetik, instituzioen aldetik eta enpresarien aldetik ere baina ustez, eta behar bada gure aldetik ere okerren bat, ez da. Guko denbora horretan beharrak ikusiala joan ginen proiektu berri batzuk ere martxan jartzen, ikusiz gainera batzuk bazutela diru laguntza, zegoela hor harreman bat instituzio batzukin eta zegoela baita ere bat banketxe eta bar laguntza emateko preste eta bar. Eta gero hor eman zen alako guk gai horietan sartu ginen eta aldi berean gizarteak pixka bat krisia gainditzen ari ote zen eta holako zuen horrekin diru sarrerak murriztu egin ziren, ez? Orduan alde batetik guk igo eta beste aldetik sarrerak gutxitu, hor eman zen pintza bat eta eman zen behar handi bat eta arrisku handi bat Paris desagertzeko. Eta orduan hor pixka bat gizartetik sortu ginenez, gizartera eman genuen abisua, hau gertatu zaiguna, behar bada gauza batzuk beste modu batez egin behar ziren, baina egin ditugu jendeak behar zuelako, ez dugu ezer egin beharretik kanpo, jendeen beharrak betetzen aritu gara, baina egoera hau dago eta sos bat bota genuen, ez da, eta kanpaina oso ongi atera da. Eta Paris 365 sortu zenean, esan duzu krisia zegoela eta zenbait behar ikusten zenituzten ez zirela asetzen, eta oraingo egoerarekin konparatuz, nola esan duzu nuke aldatu dela? Bueno, nik uste dut beharrak gure sortzeko helburua lehenengoa eta helburu nagusia zen jantokia. Hau da, jenteak jateko beharra zuela, ez da. Orduan, behar hori betetzeko jantokia antolatu genuen. Esan dudan bezala hor ematen dugu, iaia 60 pertsonari egunero. Beti ere badago aurretik zerrenda bat eta badaude profesional batzuk, bai aztertzen dutena behar hori justifikatua dagoela batetik eta bestetik baita ere ematen den elikadura hori egokia dela. Eta hori zen gure, eta oraindik ere, gure lehendabiziko zutabea. Eta gero hasi ginen, zegoelako behar handi bat, famili batzuna, despensa deitzen dioguna, eta horiek berriz dira familiak, ez? 40 bat familia dira, denetara 240 bat persona, horiei egiten dioguna da etxera eraman. Zergatik, familia direlako, umeak daudelako pertsonaien karru, eta beraien toki naturala egoteko etxea delako, eta ez olako jantoki bat kanpora joan beharrekoa. Eta orduan, hori ere guretzat bihurtu da beste zutabe bat oso garrantzitsua. Eta hirugarren garrantzitsua baita ere janariarekin lotua zen, kalean bizi den jendea, kanpoan dagona, momentu honetan 55 bat persona dira, egunero kalean lo egiten dutenak eta urtero baten bat gainera zentzen da eta hiltzen da. Gauza horiek ez dira ikusten, ez ikusiaren egiten du askotan, baina hor daude, Iruñan daude, ez da. Eta, horiei egunero eramaten diegu baita ere zopa deitzen dugu zera bat, baina aldi berean baita ere esterila bat, zaku bat, oinetakoren bat behar badute, minimo batzuk pertsona horiek kanpoan egon arren izan ditzaten, ez. Gauza oso gogorra dira, baina gure ustez 3 gauza horiek oso importanteak eta orain egin dugun kanpaina horrekin 3 gauza horiekin jarraitzea garantizatu dugu eta hori zen gure lehenengo helburua, ez da. Ez dakit gero, esaten zenuen lehendik ona ze aldatu den, nik pentsatzen dut beharretan berdin edo agian behar gehiago dagoela orain, ez da. Eta pertsona, beharra hauek dituzten pertsona kopuruen inguruan, berdin mantentzen? Bai, berdin, edo nik esango nuke igual gehiago. Eta gainera batzutan badago jentearen uste bat kanpoko jentea dela, ez da egia, bertako jenteare badago eta desente. Kalkulatzen dugu, naiz eta pentsatzen dugu, etorkinak eskubide berdina dituztela, hori garbi utzi. Bertakoak ere 40% gora izango dira, ez da, eta ez dakit, nik pentsatzen dut lehen esan dudana, ez? Errealitate bat dagoela askotan ez ikusiaren egiten duguna. Eta zergatik egiten dugu ez ikusiaren? Pentsatzen dut nik gizarte hau, oinarrituta dago halako balore ekonomiko eta funtzionamentu merkantilitza konkretu batzutan ez da, eta kapitalismo
konkretu batetan, eta hau onartzea frakaso baten itxura onartzea litzatekeela, eta hori ez dela inondik ere onartu nahi, ez personalki, ez grupalki, eta ez da instituzionalki ere. Hori nire irizi personala da. Orduan uste duzu jendeak nolabait konstiente dela, baina ez duela... Ez dakit konstiente den, ez dago komunikabideetan, ez dago eguneroko elkarrizketetan. Orduan, nik uste dut ez ikusiarena ez dugula nahita egiten, baina egiten dugula errealitatean ez. Eta Paris 365 lanean edo ibiltzen zaretenak, gehienak ez dakit voluntarioak dira edo nola antolatzen zarete? Bueno, Paris azkenean da zera bat, gauza zabal bat. Batetik organizatua badago patronato bat, 13 pertsona gaudena, gero badago lan ekipo bat, langileena, eta hor ekipo zera ezberdinak eraman dizuen, orain hori murriztu dugu baita ere 40%. Proiektu batzuk, gero komentatuko dune baduzu, alde batera utzi behar izan ditugulako, eta murriztu behar izan dugulako gure gastuen zera. Eta gero badago komunitate bat laguntzaile edo voluntarioena, urtean 400 pertsona ibiltzen direnak. Eta horiei esker egiten dugu, eta gero daude horretaz gain, biru horiez gain, laguntzaileak, kanpotik aportazioak egiten dituztenak, beste sare bat oso garrantzitsua esango nuke nik badagola, eta da jendeak ematen dituen, probedoreak edo, esaten diguna edo, ekoizleak, elikaien, baina baita ere, gero komentatuko nahi duzu, badugu denda batzuk, ez? Horietara ere, bada jentea, arropa sortzen ari dena, konkretuki ari bidez, arantza, iantzi eta lesakan bada jentea arropa egiten ari dena, doainik saltzeko gure denda horietan, eta orduan, bueno, badago jendea bere aportazio, bere modura egiten duna, eta hori ikaragarri eskertzekoa da. Piskat hori esplikatzeko, ze proiektu genituen, ez? Ze proiektu genituen martxan, batzuk komentatu ditut, garrantzitsuenak eta horiek jarraituko dutenak, baina martxan jarri genuen baita ere, 24 pertsonentzat bizileku bat, subinsakin akordio bat eginta eta abar, eta hori adibidez orain bertan bera utzi behar izan dugu, beti ere jente hori kanpoan utzi gabe, iristen ari gara, ezin dut esan norekin oraindik lotu gabe dagoelako eta ez nuke aurreratu nahi, baina gure asmoa da pertsona horiei beste entitate batek ematea zerbitzurik, jarraitzea zerbitzuak baina ez gure eskutik. Bestetik cateringa edo geneukan, aurrekin zer egiten genuen, horrekin egiten genuen beharran zeuden zenbait pertsona lanean jarri, aldi berean eguneroko janaria prestatzen bazuten ere, kanporako ere entitateentzat edo instituzioentzat edo catering batzuk eta horiek zabaldu zerbitzatu eta bar. Hori ere bertan bera utzi dugu, eta orain bakarrik prestatuko dugu janaria bertakoentzat, horrekin ahorratzen dugu baita ere, batez ere administrazioan eta lan asko ematen zuen gauza zelako. Ahorratuko dugu diru bat, denetara ahorratuko dugu urtean esan dudan bezala 200.000 euro. Eta horrekin batera geneukan beste 2 proiektu, hauek ziren gehiago esan dudan bezala, diru ematen diotenak, ematen digunak, zerbitzu hori eman dezagun. Eta horiek dira, denda pare bat ditugu, arropa eta denetik, liburu, jendeak aportatzen den gauzak jartzen ditugu salgai. Iruñean daude, Anton kalean eta kale nagusian, eta hor saltzen dena, eta hortik ateratzen dugun dirua, erabiltzen dugu jantokirako. Eta gauza bera egiten dugu Atarrabiako molino jatetxe hori irekitzen dugu urte erdia ez udaldea. Eta horiek ez ditugu itxiko, ze horiek diru iturri dira, ez dira diru gastu. Horiekin jarraituko dugu, ez da. Eta gero beste proiektu bat martxan jarri genuena, eta orain daukaguna hor bizirik eta espero edo nahi dugu bizirik jarraitzea da Garabato edo Zirriborro proiektua. Hori zer da? Hori da ume txikiak 4 urtetik 11 urte bitartean, deus ez dutenak, kanpotik etorri direnak edo ez direnak, baina deus ez dutenak eta bere familiak normalean dire famili guraso bakarrekoak, eta gehienetan emakumea. Horiek izan dezaketen txoko bat, non elkartu, non lagun batzuk egin, non hizkuntza, non eskolako lanetarako laguntza, non
gurasoak ere norbait ezagutuko duten, non gurasoiek lana bilatzeko zer 2 ordu 3 bilatu behar badituzte, nonbait aurrak uzteko tokia izan dezaten, holako komunitate txiki bat sortzen duen gunea, ez da. Momentuz hori ere garantizatua daukagu aprila arte, baina falta zaigu horren ziurtatzea, horren finanziazioa 20% batean edo, eta horretan saiatuko gara 2 hilabete hauetan, benetan iruditzen zaigulako oso garrantzitsua proiektu horrek jarraitzea, baina ez badugu lortzen ez dugu ingo. Hori garbi daukagu, guk konpromisoa hartu dugu orain gizartearekin, ez da, laguntza eskatu dugu, baina guk hartu behar ditugu lehenengo neurriak berriz ez iristeko toki horretara. Horretarako neurriak oso garbia dire, batzetik kendu ditugu gasto batzuk, eta bestetik garbi daukagu sarrera ordinarioekin kitatu behar dugula gastu ordinarioa. Hau da, eguneroko gastoa, eguneroko sarrerekin bateratu egon behar duela beti. Eta hori da, guretzat modu bakarra irauteko. Horregatik, hurrengo gure eginkizuna edo gure nahia edo gure helburua, da, hurrengo hilabete hauetan, bazkide kopurua igotzea. Orain arte gaude 670 bat bazkide, gure helburua litzateke 1000 iristea, horrekin eguneroko hori garantizatzeko. Bi arrazoirengatik, batetik diru sarreratik, eta bestetik baita ere iruditzen zaigulako lehen gertatu zaigun ezin dela gertatu. Hau da, ezin garela beti egon kanpotik etor daitezken diru laguntzen, edo gobernu aldaketa baten menpe, edo ez dakit nor aldatu dela ez dakit ze erakundetan eta horren erabakiaren menpe. Pixka bat behar dugula geure zainetatik etorriko den sarrera geuki, eta ez besten zainetatik. Eta hori da pixka bat bilatu nahi duguna, eta hurrengo lana hori izango da guk bazkide egiteko urtean 20 eurotik gora nahi duena jartzea da, eta helburua da, hori esan dudana, 1000 bazkiderari eisten garen, eta pixka bat sendotu, bueltatuz den esan dudanara, ez dut uste, lau egunetan izteko aukeran egongo garenik. Beharrak jarraituko dela uste dugu, eta beraz guk ere gure struktura hori ez dugu ja inbeste pentsatu behar bihar, baizik, eta igual etzi ere bai ez. Eta bazkideek bete beharren bat dute? Ez, printzipioz bazkideek duten helburua da laguntza bat eman eta kitxo, eta gero eskubide bat dute guk beraiei informazioa guztia emateko nola doan eta bar, hori bai. Eskubide hori dute eta bete beharra diru laguntza ematea eta kitxo ez. Gero, daude, beste laguntza motatarako daude voluntarioak, eta hori ere ez da dirua, baina dirua baliz bezala da, ze azken finean dirua ahorratzen ari zara horrekin, beraz, ez dakit, hori ere nik uste dut balorean jarri behar dela, ez. Eta bazkide egiteko, nola den daiteke? Bueno, web horri bat daukagu edo telefonoz, baina erraza da, eta deitu edo web horri aldean sartu, eta zuk aukeratu nahi duzun kantitatea eta nahi duzun denbora eta kitxo ez da. Orduan, orain zuen helburua da Zirriborroak proiektua mantentzea, ez? Bueno, momentuz esan dudan bezala janarekin ikustekoa duena, bai jantokia, bai despensa eta bai zoparena hori martxan ziur, eta orain gure helburua da, hemendik 2 hilabetetan, Zirriborro Garabato proiektuari eusteko diru sarrera ez bapatekoak eta egun batekoak baizik, eta gutxienez bi urte irauteko modukoak lortzea. Eta esaten duzunean, janariaren inguruko proiektuak ziurrak direla, zenbateko epean edo duzu? Nik pentsatzen dut, orain daukagun zerarekin eta lortu dugunarekin eta esan dudan plana horrekin, ez diogula eperik jarri behar momentu honetan, gure nahia izango da eta gure bete beharra, hori ongi gestionatzea, ez dezagun berriz olako egoerarik izan, ze, egoerak eta gertatu denak hori exigitzen digu. Hala ere, esan duzu, orain, hasi zinetenean, baina pertsona gehiago daudela, ez? Igual behar mota hauekin, eta joera horrek horrela jarraitzen badu, geroz eta gehiago... Hori horrela da, baina, Paris edo gizaki herritarrek edo guk ematen dugun zerbitzu hau ezin da izan soluzio bat. Hau partxe bat da.
gizarteak eta erakundek beharko dute soluzio beste motatakoak eman gai honi. Hau ez da, hau badugunez, ea mantendu dezagun eta horrela badaukagu hor esklusioan dagoen multzo bat, eta hori ja onartzen dugu den artean. Hori horrela ezin da izan, eta gainera gu ez gara horren konplize izango, hori garbi daukagu. Soluzioa beste mota batekoak behar dute, estrukturalak eta beste nonbaitetik datozenak. Guk, esan dudana, partxe bat gara, jendeak entutik gabe eskartzen du, filosofia asko egin dezakezute hitz egin asko, baina jateko beharra dagoena eta hor daukazun atean itxoiten jateko behar duena horreri filosofia gutxi ez da. Horrek beharra momentukoa dauka. Eta orduan, gure kontraesan guztiekin, pentsatzen dut horregon behar dugula, baina esan dudana, partxe bat da, ez da soluzioa eta ez du izan behar zerbait egonkortzeko proiektua, hala iruditzen zait. Eta soluzioak etorriko direla, iruditzen zaizu? Bueno, guk hor jartzen dugu gure alegintxoa, ez da, baina nik uste dut gurea soluzioa baino gehiago dela momentuko aterabide bat. Eta soluzioak beste modu batetik eman behar direla, hor daude instituzioak, hor daude alderdi politikoak, hor daude erakundeak, hor daude ezakit. Eta pentsatzen dut hartu behar direla askoz ere behar horiei aurre egiteko erabakiak hartu behar dute gobernu ezberdinak, bai Nafarrokoak, bai Estatukoak, bai Europakoak, hor badago arazo bat, Europa osoan dagoen arazo bat behar horietan, eta ezin duguna onartu halako diferentziak egote, eta ezin direnak onartu halako hain ahots goran esaten dugun gizarte hoberena gurea da, eta jentea gozez edukitzea. Hori uste dut ezinezkoa dela, ez da, eta hor jendeak eta gizarteak erreflexio bat egin beharko dugu. Eta orduan, instituzioek edo entitateek ez zerbait egin arte, zuek jarraituko duzu? Bai, eta guk gainera haiekin ere saiatuko gara, gu orain ari bidez negoziatzen ari gara, Iruñeko udalarekin eta Nafarroko gobernuan ere lehengo parlamentuan izan genuen alderdi guztiekin bilera bat, gure ustez zer dagoen eta nondik jo beharko litzateken eta gure ahalegintxoa jartzen, baina aldi berean konplizidadeak bilatzen eta bestetik haien planteamentuak entzuten edo haiei baita ere laguntzen gu egin dezagun zerbait. Eta hori ere izango da gure lana ez. Orduan orain norbaitek hori lagundu nahi badu, ez? Gehien egin dezakena da bazkide edo... Bai, bazkide egitea eta voluntario egitea guk bi motua horiek dauzkagu momentu honetan eta gero norbaitek nahi badu diru laguntzaren bat eman ere, betire horrekin jarraitu behar dugu, ez da. Eta guk horrek baita ere esan nahiko du, ez hainbesteko dependentzia edukitzea erakunderen batetik, eta zergatik ez da ere politiko inoren dependentziak ez da, gu azkenean oso entitate transversala gara, denetatik dago, eta gaina hala izan behar du, eta hor joaten jentzea denetik dago, ideologiko batekoa, bestekoa, ez duena denetik. Eta baina eske janak ez du ideologiarik ez. Eta azkenean ez, igual guri gutxi kostatzen zaigun zerbaitek gero asko esan nahi du. Bai, eta hori askotan komentatzen dugu, batzutan guretzat sobrantea dena edo sobran daukaguna beste batzuntzat pagotxa da, beste batzuntzat soluzioa da. Hori karagarria da, diferentzia horiek ikustea, ez, jentearen percepzioan, ez, zuk sobran duzuna bestean ez soluzioa dela, ez. Hori karagarria gogorra da. Lehen esan duzun bezala, orduan egin beharko genuke gutxiago filosofatu, ez, eta gehiago ekintzetan. Bai, edo filosofia hori bihurtu, filosofia gutxia hona da, baina filosofia hori bihurtu behar da gero ekintzetan, ez? Jarrera batetan, edo, bueno, ez dakit, hori erabaki personala dira, baina gure ikuspuntua hori da, ez? Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun? Nik eskertu nahi nuke, eta eskertu nahi nuke, benetan, ez nire izenean bakarrik, ze pentsatu gehien eskertuko dutenak dira egunero ara jatera joaten direnak, ze beldurrare pasatu dute, batzuk ansietate eta guztik hori desagertzen bazen zer egingo zuten, gogorra da dira holako, eta horien izenean eta baita ere gurean ere bitartekari gisa eskertu aportazioa egin duten jende guztiari,
aportatu lantaldeari, ekipoari, Parisen dabilen ekipori eskertu baita ere ekoizle proveedore eta diren jente guzti horri, eskertu baita ere aportantei, eskertu zergatik ez komunikabidei, zen ere ustez, kanpaina gongi atera bada, izan da baita ere zuek, orokorrean denek, lagundu diguzuelako ikaragarria. Hori niretzat izan da oso berri berezia eta ona ez. Eta azken finean, esker hori gizarteari ez da. Gu gizarteatik sortu ginen, eta gizarteak laguntzen digu, eta gizartearekin joango gara. Hori garbi daukagu. Eskerrik asko, Mikel, zuei egiten duzuen lan guztiagatik. Eskerrik asko zuei. Eta ea lortzen dituzuen, behar dituzuen laguntza guztiak. Hori norbaiten onerako izango da. Eskerrik asko. Zuri. Elena Baiona dugu orain hemen gurekin, bera Romipen dokumentaleko zuzendaria da. Kaixo, arratsaldeon, Elena. Kaixo, arratsaldeon. Zer moduz? Ondo, urduri baino ondo pozik, egoteagatik. Zu Romipen dokumentalaren zuzendaria zara, ez? Esan dugun bezala? Hori da, bai Romipen dokumentala, Gipuzkoako beste bi mutilekin. Engenun da hori, 7 protagonista, 7 emakume hijito ezberdinak, elkarrizketatu genituen. Eta zer esan nahi du Romipenek? Romipen, kriston hitz polita, dananetzat, ezagutu nuenean, ez? Gaztelaniaz esan nahi du gitanedad. Eta deskribatzen dute, oso ondo deskribatzen du Saraik, dokumentaleko protagonista bat. Esaten duela da, hijitotasuna bizitzeko eta sentitzeko modu ezberdina, ez? Pixkat errebindikazio bat, hau da, nik emakume hijitoa naiz, nik modu batean sentituko dut, besteak beste modu batean, eta horrek islatzen du ze anitza dan, ez? Errijitoa eta. Ze dokumentala emakume hijitoei buruz, da? Hoi da, berez bai, errijitoan kokatzen du pixkat begirada, baino ikuspuntu feminista batetik, hau da, emakume hijitoak sentitzen dutena, pentsatzen dutena, ez, azaltzen da, pixkat paioarekin, komunitate paioarekin ez, elkarrizketa bat sortzearren. Eta uste duzu ez dugula ezagutzen emakume hijitoen errealitatea? Oia, guztiz. Nik uste dut errealitate asko ez ditugula ezagutzen, eta kasu honetan ez asorik ez dugula ezagutzen, baizik eta gaizki ezagutzen dugula. Iritsi zaigun informazioa ez, beti negatiboa izan da, eta horrek sortu izan du guztiz imaginario negatibo bat sortzeak. Eta horrek ondorioz baita ere, ekarri du guk ere konplizeak izatea, sistema eta struktura arrazista honetan, eta hijitoenganako antigitanismo horren parte izatea. Eta nola sortu zen lan hau egiteko ideia? Lan hau berez, sortu zen kazetaritza ikasten nuenean. Kazetaritzan, 3. mailan uste dut, ikasgai batean proiektu, zior nahizuk ere olako egin dituzu, proiektu txiki bat egin behar genuen, web horri sortu elkarrizketak eta orduan, erabekin nuen gai hau aukeratzea zergaitik, behitu, irinekoa naiz, hori ereduan ikasiet, eta nahi bizitzan eta nahiz eta ezakizen bat estraskolar egin, kapaldiak, ez dut inoiz ezagutu hijito bat, ez? Eta orduan, Peralta joten nintzenean, Nafarroko herriberako herri txikitxo batera, hijito ditza entzun nuen, ez dakit oso gaztean nintzen txikia, eta galditu nuen zerra hijitoa izatea zenekin. Begirada garbia zen momentuz, ez dago nola kutsaturi, baina nekin zertzan. Eta gutxinaka hori ezagutu eta oso interesgarria iruditzen zitzaidan. Baina nik uste batez ere ikuspegi edo feminista, mundu feministan ez, sartuta gero, hor bai, ohartu nintzen zenolako diskriminazioak ez, Angela Davisen hiru diskriminazio hori nola jasaten zituzten. Da, interesgarria bai, baina batez ere sentitu nuen, ezakit, horri buelta bat emateko beharra. Eta, bai. Eta galdetu zenuenean lehenengo aldiz zer da hijito bat, eman zituten erantzuna zuzena izan zen? Bai, zuzena izan zen. Dokumental hau egiteak aldatu dizu? Ez, zuzena izan zen, zere,
familiar batek esan zian, de hecho, bueno, familiar honek sartu zian, ez, mundu honetan pixkat, eta beraz zelako, hori irakaslea eta, bueno, bera da kriston aktivista, orduan zorionez, ona izan zen. Ez gogoratzen zen olakoa, baina berarekin ibili naiz elkarrizketa guztietan proiektuak antolatzen, proiektu ezberdinak, bera izan da benetan hor, bigarren zuzendaria esan dezaket. Bai, eta orduan, zure familiar honen bitartez, ezagutu dituzu dokumentalean agertzen diren protagonistak? Bai, bueno, guztiak ez. Ezagutu nituen gaztenak, Angela eta Joana, eta gero baita ere Angelaren amona. Gero bestiak ezagutu nituen, adibidez, Silvia Agüero, Pikaran idazten duela, beste abide batzutan, oain Logroñon dago, baina Alicantekoa da. Hori ezagutu nuen, Pikaran idazten zitulako hori artikulu batzuk, eta irakurtzen esaten, jo, ze tipa, ez? Diskurtso ezberdina zen, bera ezberdina, superpotentea, eta esan nuelo, jo, dokumental honetan, ze, karo, lehen egin nun mordindola ere, baina oso xumeagoa, simpleagoa, ez? Honetan ja sartu nahi nintzen gaian, ez dakit, nahi nuen asko zirautzaileago izatea. Orduan, Silvia Agüero ezagutu nuen Pikarari esker, gero Sarai eta Carmen Bilbokoak Diana ezagutu nituen Gazkalok, ze, bueno, karo, lehen ez esan, eta beti atziten zait, baina proiektua batera aurrera, Gazkalok eman zialako euskera. Gazkalok dela Nafarroaren Asoziazio Ijitoen Federazioak, esan zian, nahi dezu hau egin, eta orduan berari esker, eta berak izan da, kontaktua eman ditu, guztia mugitu duena. Bai. Eta adibidez, emakume hauei komentatu zenienean begira, dokumental bat egiten ari naiz, honi buruz, zein izan zen haien lehenengo erantzuna? Jo, erantzuna izan zen oso ona, oso harrera ona izan zuen. Karo, batzuk jada, ezagutzen gian elkarrekin eta orduan bazekiten konfiantzazko pertsona bat nintzala, ez? Hau da, bazekiten lan batzuk eginak nituen da hori erakutsiz ikusten zaintzen zen ere xedea, hau da, enula egin behar berriz ere prentsa amarilla, ez? Eta enun benetan horrekin apurtu nahi nuela. Eta honaz, beraiek dakite eta beraiek inor baino gehiago oso ondo dakite, oain momentu zaila dela, momentu zailak bizi izan dituzela, baina batez ere kontestu politiko honetan ez, eta sozial honetan, benetan, pixka beldurgarria dela eta beharrezkoa dela honelako ekintzak aurrera eramatea, ez? Eta dokumental hau orain arte zenbait tokitan erakutsi duzu, ezta, jendaurrean? Bai, egia esan da oso desastra naiz, eta behin eginda beste gauza batzukin hasi nintzen, oain beste batzukin kostatu izan zait antolatzea, baina momentuz, estrenatu genuen mediatekan, ez, Mendebaldean dagoela, filmotekan, filmotekan, eta supera harrera nahi izan zuen, gero baita ipini ditugu eskola ezberdinetan, material didaktiko bezala eta ara gero juten diala baita ere protagonistak hitz egiten dutela ikaslekin, Legarozen aurkeztu nun, baita ere dola aste bat, Madrilen ipini genuen, filmotekan baita ere kriston oso guai izan zala, eta nire helburua orain tokatzen duena da Euskal Herria benetan antolatzea, bai Bilbon jardunaldi batzuk egin ditut, antolatu eta jaitz egiten ari gara dokumentaleko protagonistekin eta asoziazio ijito ezberdinekin, barkatu, enrollatzen naiz. Baina hori, Euskal Herrian falta dira benetan proiektzioak. Eta proiektzio hauek eta gero, galdetu dizute horrela ezakit zerbait, jendearengan sortu du kuriositateren bat edo? Bai. Nik pozik nagoz, behintzat, nik banekin lan potente dintza barzala, soin bizin prozesua ikusita, ikusi zenolako aldaketak, izan dituen nire buruak. Baina gero, bai familiarrekin, lagunekin, pertsona ezberdinekin hitz egin da gero ikusi benetan oso erraminta ona dela. Esan diatelako ez, desorosoa delako. Zure begirada eradatzeko oso diskurtso onak ematen dituelako, eta batez hori, ondoan izan dugun errealitate baten presentziaz ohartzen geralako, ez? Badiruli ezakigula ezer eta beraiekin bizi gara eta bizi izan dugu. Orduan batez ere hori
azpimarratu dutena da, ematen duela tokea, edo ez dela aijitoak ze gaixuak, baizik eta bai, aijitoak hemen daude, emakume aijitoak hemen daude, diskurtso feminista sortzen ari da, eta kristonako iraultza dator. Emakume hauengan, suposatu du zerbait? Proiektzioek eta gero, ez dakit nola zuk ez, jaso dituzu galderak edo iritziak, haiengana ere iritsi dira? Bai, hori denetari dago, ez? Adibidez, Angela eta Joanaren partez, eta asko hitz egin dugu honen inguruan, eta adibidez, bai dokumentalean, esaten dute iritzia, nozenolako aurrera pausua izan duten, nozenolako aldea ikusi duten lehenengo dokumentaletik, Mordiendo el aire dokumentaletik, bigarren parte honea, ez? Eta Joanak esaten du, ikusi dela, beldurra usatu duela, ez? Lehen zuela beldurra, bere iritzia emateko beldurra, ze azkenean gu gure begira da paiotik partitzen bagea ikusten ditugu bai emakume ijito batzuk hau eta beste hau esan da, baina errealitatea da benetan iraultza dela, bakoitzak kontestu bat duela, baina herri txiki batean bizi izan da, ez? Tradizio konkretu batzuk izan da, agian guretzat sinplea den zozer esatea, berarentzat kriston ausardia suposatzen duela. Pixkat oso empoderantea izan dela, ez? Bai ez, igual jarri dituela haiek erdialdean bezala edo... Hori da. Eta nolakoa ikusten duzu egoera herri ijitoan, feminismoaren inguruan? Egoera, erantzuteko, egoera zein da, soizuk eta mi paiak hemen egotia, ez, paio batean, herri emakume ijiton inguruaren hitz egiten, ja suposatzen du zein den egoera. Egoera zein da, beraiek, hori, marginatuak gaudela, feminismoan ere, naiz eta zenbait eskualdeetan, naiz eta zenbait diskurtsoetan, ohartarazi egin garen eta, bere pixkat, beraiekin aliantzak sortzen hasigean, hori, ez ditugula benetan parekotasun batean sentitzen, ez? Holan baita ere beraiek sentitzen dute, aldi berean dokumentalen xedea baita ere, hori adieraztea, ez? Emakume ijitoak hemen gaude eta gure diskurtso propioa dakagu. Hau da, feminismo hegemonikoak alde batera utzi gaitu, Carmenek esaten du, ez? Pedíais la igualdad de salarios, pero es que todavía no estamos en el mundo laboral. Ez betaurreko moreak jantzi nitu, baina kendu izan nituen zenintzan representaturik sentitzen. Horrek ondo isladatzen du, ez? Eta hori aldi berean da, feminismoaren barnean, ematen adiren aldaketen isladapena. Osea, feminismoak uain interzionala da, ez? Dekolonitatearen diskurtsoa dago, feminismo musulmana, feminismo beltza, beste feminismoa da. Eta horretaz jabetzea, Eta orduan, norentzat uste duzu dela garrantzitsua dokumental hau ikustea? Bigarren dokumental hau, Richardrek, Gazkolore zuzendaria, berak esaten zuen, Mordiendo el aire, xumeagoa dana, lehen nebezikoa, paioentzat da. Bigarren hau, lehenengoa, ijitoentzat da, bigarren hau paioentzat. Eta dokumental hau, nor da garrantzitsua ikustea? Guztiok, dudari gabe guztiok. Dokumental hau, dokumental edo eduki kritiko guztiak bezalaxe, aldaketa bat bilatzen duten edukiak bezalaxe, guztiok ikusi behar dugu. Guztioi falta zaigulako benetako kontzientzia eta esaten duten bezala, gauza berriak beti ezagutuko ditugulako, ez? Eta orduan, hau ikusteko aukera, gaur Iruñean egongo da? Bai, hori da, promozio txiki bat eginez. Zabaldin, Nabarreria kalean, 25 dela zenbakia bai, Zazpiretan jarriko dugu. Eta, protagonistaren bat etorriko da, eta baita ez Gipuzkoako beste neska bat. Pixkat hori dokumentala ikustea da helburua, baina baita ere pixkat publikoarekin eta elkarrizketa bat eukitziak, ez? Eta sarrera ordaindu beharko da edo librea da? Ez, librea da. Eta gero pentsatu duzu dokumentala nonbait eskuragarri jartzea, ala norbaitek nahiko balu bere herrian edo bere elkartean proiektatu? Gauza da,
bakizuten nola funtzionatzen duten olako gauzak ez, baina festivaletan publikatzeko, eramateko, bilatzeko barkatu, askotan eskatzen dute zintzilik, interneten eskuragarri ez izateak. Derechos de movidas, eta holan. Orduan asmoa duzu Oain bilatzen, festivaletara bai, bialdi behar ditu festival ezberdinetara, hori da baita ere bidea benetan ez, mugitzeko leku batetik bestera, zabaltzeko. Eta momentuz hori, leku konkreturen baten holan aurkeztu behar bada, aurkeztu nahi badute, hitz egitea, Facebooken dakako orrialde bat, kristonako marketinga, Ramipen izenekoa, eta hortik ez kontaktatzen gaituzte, txarlak emateko, proiektatzeko. Orduan, gai honen buruz, interesa duen edonork, kontaktatu dezake zuekin? Bai. Edo gaur aukera du Iruñean bertan, zuzenean, dokumentala ikusi, eta gainera hori protagonistekin hitz egiteko. Bai, hori da. Orduan, ez dakit zerbait gehiago gaitu nahi duzun, ala besterik gabe, jendea animatu, Bai, animatu, etortzea, aukera polita izango dela, eta benetan jo beharrezkoa dela. Aliantzak eta sareak sortzea, funtsezkoa da. Eta seguru zerbait ez, markatuko duela pertsonengan. Bai, nezi hor nago, bai. Eskerrik asko, zuri. Elena, eta primeran joan dadila. Mi esker. Bukatzeko, goazen aste hontako agenda errepasatzera. Otsailaren 20 arte, Garaikide 2020 jardunaldia ospatzen ari da Cidibox desberdinetan. Horretaz gain, gaur ipuin kontalaria egongo da Arangurengo kulturetxeko auditorioan. Gozo-gozo ipuinen artean du izenburua eta arratsaldeko 6etan izango da. Gainera, Nafarroako liburutegiko aurren aretoan eta ordu berean, 3 urtetik gorako aurrentzat ongi etorri ipuinetara jarduera egongo da. Bestalde, iruindarrak eta kaletarrak dantza jauzien ikastaro irekia egongo da Zaldiko Maldikon arratsaldeko 6etan hasita. Bihar, Bizitxoekoren beste saio bat egingo da Ingurumen Hezkuntzako Museoan arratsaldeko 6etan. Ostiralean, Ponio filma eskainiko da aurrentzat Txantreako Salestarretan arratsaldeko 5:00. Eta egun berean, baina 6etan, Artikako Udal liburutegian ipuin kontalaria egongo da euskaraz. Ostiral iluntzean, 8:30, Roland and Lupen kontzertua egongo da Arga jatetxean. Larun batean, Fermin Muguruzaren Black Beltza filma ikusteko aukera egongo da arratsaldeko 8:00 Antsoaingo antzokian eta 2 euroko sarreraren truke. Larun batean ere, bertso afaria egongo da Errotxapeako Gorri elkartean Sustrai Kolina eta Julio Sotorekin. Eta bukatzeko, igandean goizeko 12:00 Gaiarren La Pamplonesaren Extrem Beethoven kontzertua egongo da 4 euroko sarreraren truke. Orain, eta gaurko saioarekin bukatzeko, Piztu Bilbo itzali MTV bideoklipa jarriko dizuegu. Mila esker eta bihar arte. Danada drama, Bilbon danada drama. Kapitala dabil bere kasa. Gaztean zama por la lana onartu zuen lana. Dirotxaren parte, eso kisa lantxa. Abortatu plan aburto, ez dala justo. Ezken irrifarra irautza jata punto. MTV matatu, egin puztu. Bilbo biztu, banketxeak ustu. 80ko hamarkadan soilik musikari zuzenduta zegoena. Denborak aurrera gina ala, ignorantzia piztu duena. Sexu, droga, jaiak, estereotipo denak finkatuz musikak enduta iraintzen gaituena. Make money, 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 money. BNV gure kartel de Cali. Money, money. Iria Titania zestali. Money, money. Lalku pikutara bidali. Dirudunen aldeko teoria, zetu ezin musikaren egarria. Herriak egiazkatzen du agian, berrian nagiak entzuten begiak. Multia basara pasa, bitartean gazteria gure kasa. Mila tonto betea guarzaile ikita, ez irauli working classa. Kulturida herri zena, ez enpresa handi zena. Kapitalistiku dauberantzat MTV adibidonena. Fuera, pentsamendu ustelak, botatu zerbestera. Eskemak hausteko gatozta mesedez benetan hausi daitzezela. Auzo, Piztu Bilbo.
kalean daude bere kurdi berrian berriro behin eta ere bere diru guztia begira kalean daude bere kurdi berrian gudan nahi badute horrela izan daitela. Egiten duzun estiloa ez dita sola, hip hop, reggae punk edo rock and rolla. Itzali telebista, datera mundura kalea izan zen gure eskola. Reggae musika sustraiak eta kultura da, eta hori da gubultzatzen ari garena. Bai gu gara euskal gazteriaren ahotsa, ahotsa. Lurraldeko mugimendu sozialak zabaltzen, musika komertzialak sexistak ordaintzen, artistak borrokan errespetua galtzen, Italian MTV-ke ez du nazartzen. Dena turismoentzat, ez zer herriaren txat, nola ikusten da bizita, MTV antenatik